lehenengo orduak, eta ikusten zaitut gozaltzen zabiltzela indarrak hartzeko. Bueno, bigarren goza ja izan du, etxean ja gozaldu dut, eta Baiona etorrita zengo du, alako paraje zinobe batian aurkitu, beste jende, ja giroa nabarmentzen dut, eta ni kafezalea naiz, beraz, kafea, lehenengo kafea, eta gerokoak. Gure aldiona, korrika berehala iritsiko da, eta pentsatzen dut korrika egitera ere etorriko zinela, ez ikustera bakarrik. Bai, alegin goit, baina ez pentsa metro asko ingo ditudanik, Ni korrika gara jaia pasa dizkit, baina egia esan euskaratik korrika eta zer ez dugu ingo, ezta? Nik uste bizugarria dela eta Euskal Herria osoa elkartzia zuge koloretsu hontan, nahi ezin daren uste korrika ditu gaua sartzeko guzti. Mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika, euskararen herrietan. Kariketan korrika, korrika kariketan doa euskara, kariketan korrika, korrika kariketan doa. Egun askoren ostean, korrika Baionara iristea une honetan, ezta? Une honetan, bai, osaia Baionara sartu da, eta guk benetan gaur, uste dut gaur ja marka guztiak handituko ditugula, hirugarren aldia da Baionan amaituko dela, gainera eguraldia ere zoragarria da, jentia ja pila bat hasi da hurbiltzen, karrera guztian izan da jendetsua, eta nik pentsatzen dut gaurko bukaera ere izango dela mundiala. Frantxe bertan iritsiztera, baina ikusi dugu gogo biziz, ezta? Bai, alaxe indar berritu, saldu berri, hortaz eguna bertan indartxo emateko prest. Ez da iritsi oraindik korrika Baionara, baina ja hemen zaitugu, ze asmo gaurko? Asmo ona, hemen iparraldean jende asko kaleetan ikustea zoragarria da euskararen alde. Nik esango nuke oso gauza gutxi ditugu gure herrian batzen gaituenak, eta euskara da bat. Eta euskara batzen gaitu eta bultzakada handi bat eman behar diogu horren alde, euskararen alde. Txalekoarekin ikusi, ez dakit korrika egiteko asmoa daukazun. Bai, noski, horre euskalgintzari egokitzen zaioen azken aurreko kilometroa eginen dugu, horre konseilua, eta hortxe izanen gara azken metro horiek egiten. Jatzen dut emozionatuta, unkituta egongo zeratela ez, gogoa iristeko ja une hori. Zalantzari gabe. Oso unkigarria da berez, korrika, hasieratik, bukaera arte, tartean, hor milaka pauso ematen ditu, jendeak, herritarrak, bizkat euskararen aldeko lasterketa hortan, eta egia da azken kilometroik izaten direla, unkigarriak, hor jendartean, korrikak badu alako, esan nahi berezi bat, eta nik uste dut hori transmititzen dela. Korrikak egin duen ibilbidean zehar beste punturen batean egon altzera? Bai, noski, zurrulen bate zen, eta atzo bertan pasa zen, eta izugarria. Eta, gaina aurreko egunetan hainbat ekitaldi antolatu ziren, batez aurrekin, eta helduekin ere bai, eta giroa aldez aurretik antolatzen di joarri guztietan, eta gile esan, primeran, atzo ere izugarrizko jende pila, egitzen korrika herrien, da nik uste iria korrika etorriko dela hainbat jende handikan ere, gile esan guztua. Horitxi galdetu behar nizun, ez zinen animatu usurbildiko naino korrika etortzera? Ni jubilauta nago, korrika saio da kontuekin eta ez, korrika ja gutxi nezaken. Desgraziz ez nago ja korrika asko itxeko saiatzen ez, baina ez, pixkat. Forman altzaude korrika egiteko? Ez horixe, negua nahiko kaiskarra, kirol pixkat gutxien ezkanpoan eta egiteko, eta egia esan, azkeneko metro horiek gehien bat edo ia oinez izaten dira, orduan eutxiko aldiogu. Festa handia dago Baionan. Bai, festa handia dago, 3 gune daude, iparraldeko jentia kristolako lana egin du gainontzeko ekidek egin duten bezala, baina beraiek gehiago, Baionan amaitzea ere beste lan karga bat dakarrelako, 3 gune daude, eta bai ume, heldu, mundu guztiarentzat zer egin eta zer ikusi badago, eta gaur ez dago aitzakirik hori euskara elkarri eman, eta euskaraz bizitzeko berriro aldarria hori egin, eta gaur goizean ere beste bat izan dio dana, iparraldean euskarak egunero hainbat traba ditu, baina nik uste dut gaur traba horiek guztiak handitu ditugula,
eta hori, Baionako kaleetan euskara izango dela nagusi, eta bihartik aurrera ere horrela izatea gustatuko litzaidake bai Baionan eta bai euskararen lurralde osoan. Oso karrera jendetsua izan da, inoiz baino zenago entzun da ikusi da euskaraz bizitzea nahi dugula, baina bihartik aurrera ere, badakit igual ez dara momentu, baina aprobetxatu nahi du, bihartik aurrera ere ez dakienak ikasi egin behar du eta dakienak erabili. Trena pasara eta zubegira hemen, ukabila ginen eta izaki. Korrika amaituko da Baionan eta ikusten dut zuek ja prest zaudetela txaleko eta guzti, ezta? Bai, Nondik etorri zerate? Basauri eta Rigorriagatik. Beraz, bidaia egin dezute eta gaur ze asmo dituzue, zer egin behar dezute? Ondo pasatu eta korrika egin. Prest zaudete korrika egiteko, edo nekatuko zerate? Bai, pres gaude. Bai? Eta gero hemen bazkaldu behar dezute eta egun guztia hemen dikan egon? Bai. Eta badakizu zein den aurtengo leloa, korrikakoa? Bai, eman euskara elkarri. Eta zuek hori egiten aldezute, euskaraz hitz egiten dezute egunero? Bai, gure urtean, bai ben. Zu izan zinen lekukoa hartzen lehena pentsatzen dut unkigarria izango zela momentu hori, baina hemen amaieran ere bazaude. Bai, egun normalian bukaeran beti dute gara, eta bai, hasi genuen da bukature festan, bai, hasi euritan genuen da, bueno, baina ondo. Hasiera hori nola izan zen, ez dakit nola ja 10 egun pasa dira, baina nola gogoratzen duzu? Ba, motxa izan zen 40 metro, jende pila bat, ertzetan, danak bilaka, ez denuen inorrik ikusten, da, hola, kontzentratu eta irrisoalatu, osea, ez irrisoalatzeko, eta, ja, pasa genuen, ondo polita izan zen egia esan. Nondik etorri zerate? Antiguatik. Antiguatik, okarrezpanago atzo pasa zen. Bai, hori da. Ez zarete animatu korrika onaino? Hombre, hori ja gehiegi izango zen. Atzo ja nahiko egin genuen, Antiguoko rekorrido guztia egin genuen, inoiz baino beto eta oso kontentu. Eta gaur ze asmo dituzue? Ba, oraingo zetakit, orain iritsi gera, kafe bat hartu, bukaera ikusi eta hemen bazkaldu eta eguna pasa. Ikusi eta korrika egin, ezta? Bueno, alba da bai, baino, a ber, hainbeste jende baldin badago, ez dakit posible izango den. Gutxi barru, hementxe lekuko hartuko dezute, pentsatzen dut ja gogoz egongo zeratela. Ba, gogoz, urduri, korrikaren zirrarak euskaldun guztiak guztitzen ditu, eta benetan giro hau ikusita, giro paregabea, benetan gogoz metro hauek egiteagatik. Metro hauek egiteko, forman? Forman, bai, euskara osasuntsu dabil, ari gara, eta erakusten ari gara ben badagoela euskaraz bizi nahi duen herri bat, eta gainera herri honek korrika egin nahi duela, euskaraz bizi nahi duela alik eta azkarren. Halare, lehenago ere esan dugu, gaurko egunean jende asko hurbildu da denak euskararen alde, baino gainontzeko egunetan ere egin beharko litzatekeela, ezta? Noski, lasterketa hau 75 eguneko lasterketa bat da. Egunotan erakustien diogu gizarteari existitzen garela eta multzo handi bat garela, baina gure eguneroko bizitzan euskaraz bizi behar dugu eta korrika. Presa daukagu herri honek euskaraz bizitzeko. Baiona leku politia eta berezia nola baita, ezta? Bai, oso berezia, hemen badakigu, estatu frantsesen jarrea duen gurea bezalako hizkuntzekin, irentzi nahi gaituzte, eta gaur Baionako karriketan ikusiko dute iparraldean ere badagoela euskaraz bizitzeko gogona ja. Utziko zaitugu hemen, berotzen zaren pixka bat, gero korrika metroak egiteko. Eskerrik asko. Maika telebistarako, Maika Armenta, Maika Cruz, korrika. Ez da bezaitzen. Baina, mikrofono hona izkine, hona. Ongi izan, segiera, tuku, tipitaba, Bibazek, Baionan ere, euskaraz, horra, mila esker bizi, eta ongi etorri batera plataformari, aupa bateran ere, euskaraz,
bateran ere, euskaraz! Eta bai, bateran ere eskatzen dugu euskararen ofizialtasuna! Hola, hola! Goazen! Hola, batera! Bada patxarra! Malasai! Euskarak ez du patxarraren beldurrik! Upatuko dugu patxarra hau! Eta nola! Goazen, tugu! Tranqui, ez da prisai! Pijama, agredare! Ikasiko dugu! Agredare! Pijama, agredare! Pijama! Osongi! Guaze! Aupa, Bretanian ere! Eta ongi etorri Euskal Diasporara! Ongi etorri Euskal Diasporakoak! Aupa! Jugu! Zuek ere! Goazen! Hemen mundutar egiten gaitu! Euskarak ez du mugari! Tibijaba! Bai horixe, entzeni gabe, Korrika 18, Baionan da! Ongi etorri, Baionako ikastola! Aupa! Zorionak euskara ikasleak, eskerrik asko zuen alegiteagatik. Tipi-topa! Hola! Aupa ikasleak! Baionan ere! Euskaraz! Baionan ere! Hola, ea baixo hori euskaraz pasatzen dugu! Baixoan ere! Poliki, furgona aurretxo bat, korrekalariak. Emeki, aspiro. Hola! Goazen, bizkai bailera! Txale berera! Aeta! Emeki mesedez, atzukaldean, irenean jendea bata, emeki! Baionan dira, Korrika Baionan da! Tipi-topa! Tipi-topan, entzun dezatela Euskal Herrian, euskaraz bizi nahi dugula! Bai! Euskarari bai! Euskarari bai! Hola, Baiona! Bai! Hola, betorezia! Hola, lekukoa, bizkai! Bizikiederra, bizkai, Baiona! Hase lekukoa! Harri herria! Lasai! Elkar, eta euskaltzale guztiok euskara elkarri imanez. Tipi-topa! Andoindik, topa, tipi-topa! Korrika! Tipi-topa! Korrika! Tipi-topa!
Zorki, horra Baionia, horra. Zuei esker, euskaltzaleei esker, horretako energetikoei esker. Berekin eskatu. Azal, iztiki. Aizteko presari, azalki. Gorsa, bitar! Zergana, aurrera. Azal, Ibeneko guztiak bildu daitezen. Zantzerare ezin dagoelako Ibenean. Lehenek batera, egon aurrera, euskaraz. Hori da, korrika, eguneroko korrika. Tipi-topo, korrika! Tipi-topo, Baionan entzun dezatela! Korrika, egonda, euskaraz bizi nahi dugu Baionan! Urdin dugu, korrika eguna, baina euskararen helburua urruti, bizi gaitezen euskaraz, egin dezagun euskaraz! Tipi-topo, korrika! Tipi-topo, korrika! Gora Euskal Herri euskalduna! Gora Aretza! Tipi-topo! Euskara! Baionia! Tipi-topo! Baionia, entzun! Euskal Herria, entzun! Hemen da korrika emazortzi! Tipi-topo! Alperezidu gortzaretzi! Alperezidu bidearetzi! Korriki, estiki mesere! Estiki! Emeki euskara, emeki! Deno putera, emeki! Hola! Euskara bizi nahi dugu Euskal Herrian! Eta korrika honek hori garbi utzi du! Euskaraz bizi nahi dugula! Aspaldi Baionara! Tipi-topo! Hola, Baiona! Estiki Hola, bizi nahi! Tipi-topo! Euskara! Rubian ere! Euskara! Korrika amazortzi! Azken txampan! Baina euskarak ez dauka azken txampanen! Bizi gaitezen euskaraz! Korrikara! Izugarria dau! Ikaragarria dau! Kale Pepeziente! Kale osoa zaurikarrena! Kale osoa euskaltzarena! Kale osoa gurea! Gora Euskal Herri euskalduna! Gora korrika! Ederra Baionan ikusten ari garena! Mila esker Baiona! Gora Lapurdi! Gora Euskal Herria! Gora euskaltzaleak! Gora Euskal Herri euskalduna! Gora Baiona! Tipi-topo! Kontuz, kaso! Tipi-topo! Banderora eramanei ere, eskerrik asko! Ederra da zuen lan ere, eskerrik asko! Banderora eramanei! Tipi-topo! Tipi-topo! Mila esker eman, eta ongi etorri, herrira! Poliki mesan ez, poliki! Iztiki! Kontuz! Euskal
euskaraz bizi behar dugu. Haupa korrika, txipikapa, txipikapa. Aldaketa. Txipikapa, txipikapa. Zergata Mila esker, Enekin esanez. Xipikatua, ere. Txipikapa, txipikapa. Eta zuen eskuinaldean, gainerua. Ongi etorri korrikarat, Euskal Alderdi politikoak, txura zuek. Sindikalgintzan, politikagintzan, herrigintzan, euskaraz, gora Euskal Herri euskalduna! Gora Euskal Herri euskalduna! Hora, basalekuko aldarri, batak besteari, lasai, poliki, indugu euskarak horren beharra du. Euskara elkarri pasatuz, lekuko elkarri. Ongi etorri korrikara, mila esker Euskal Herriko alderdiak, mila esker. Eta ongi etorri, txipitxapa, txipitxapa. Txipitxapa, txipitxapa. Txipitxapa, txipitxapa. Korrika amazorte, azken txampa. Euskara ez, euskara ez dago azken txampa. Egunero, erabili euskara. Kastorak, txipitxapa, txipitxapa. Ongi etorri emagora gure ikastorak. Txipitxapa, txipitxapa. Txipitxapa, txipitxapa. Hemen da, bitan, korrika amazorte. Euskal Herria zeharkatu, herri bat gara, hizkuntza bat dugu, txipitxapa, txipitxapa, korrika, txipitxapa, txipitxapa. Martxoaren 14an abiatu zen korrika Andoaindik 2000 kilometro baino gehiago egin ditu 10 egunetan zehar, eta gaur martxoak 24 Baionara iritsiko da, hemen atzean daukagu, beraz gu ere bagoaz. Eta beste horrek esaten duena, ofizialtasuna Euskal Herri osurako. Euskara hizkuntza ofiziala. Euskara hizkuntza ofiziala. Euskara hizkuntza ofiziala. Ez ahaztu, kontutan izan. Txipitxapa, txipitxapa. Txipitxapa, txipitxapa. Hemen dugu, Euskal Herria zo, alkaren eskutik, eskerrik asko, alka! Zalba, zaporra da, alkari! Mila esker, alka! Mila esker, alka! Mila esker! Korrikari, txaronero bat, alka! Zorionak, alka! Zorionak, korrika! Txipitxapa, txipitxapa! Txipitxapa, txipitxapa! Txipitxapa, txipitxapa! Txipitxapa, txipitxapa! Izugarria, ikaragarria, zirragarria, ederra da Baiona ikustea, ederra da Baiona bizitatea. Txipitxapa, txipitxapa! Korrika! Txipitxapa, txipitxapa! Korrika! Txipitxapa, txipitxapa! Korrika! Hola, hola, korrika! Gora aeka! Mila esker aeka! Mila esker Euskal Herri guztiaren partez! Bizkainak zarete! Gauza bizkaina antolatu duzue! Txipitxapa, txipitxapa! Txipitxapa, txipitxapa!
gainetik, uren gainetik, gauaz eta egunaz, denek erakutsi dugu gure atxikimendua, gure ama hizkuntzari. Lehenik, txaloak zueri guzieri, eskualegi osoari. Euskara, euskara, jangia ditazara. Euskara, jangia ditmundura. Bigarrenekorik txalo beroenak aekako laguntzaile guzieri gau eta egunaz hori bilirik. Txaloak gauez eta egunez lan egiten duten neri eskuara erakasteko. Eta horoz gainetik esker beruenak euskara ikasten ari zirezten guzieri. Eskuzartak bai, gura jaon, animo! Eta are, sail pratiko bat, banderolak edo banderakotoia apaldu, denek ikus ezaten. Mil esker. Hola. Ongi. Mil esker. Eta jarraikitzeko, besta eder hau, Baionan, eskuararekin hitz jokoetan ongi dakienari orai tokia. Eta bai, iparraldeko bertsolari txapelketan, laugarren, gure finalista hemen dugu Madi! Madi Sarasua! Bat ikustea, orain guri da zango lasterrak, mian dantzaraztea, elgarri eman ta elgar hartu, elgarrekin amestea. Nahi bada gorpuztea, beharrezko da bestea, beharrezko da bestea, ikasi bezain garrantzitsu da, partekatzen ikastea, behingoz euskara irabazita, euskaraz irabaztea, euskaraz irabaztea. Korrika unen koordinatzailea den Edurne Bruagorai unarat deituko dugu, baina ere mezuaren idazlea nor izaitena lote da zuen ustuko. Hemen dugu dena den ez dugu hastiko orai sekretua. Amets, Arzaiuz! Nik eman baina ez bizitainga. Eman baina ez bizitainga, zuzabaldu. Vale. Eskerrik asko.
Ama hizkuntza. Ama hizkuntza esaten dugu, hizkuntzak erditzen gaituelako. Erditzen esaten dugu, amak gu egiten gaituenean, guk ere bera egiten dugulako ama. Elkar egitea da erditzea. Antzeko zerbait gertatzen da hizkuntzarekin ere. Hizkuntzak egiten gaitugu eta guk egiten dugu hizkuntza. Elkarren lekuko gara. Elkarri emanez bizi gara. Hizkuntzak guri eta guk hizkuntzari arnasa eta izatea. Ikasten ari denak ematen dio irakasten ari denari zentzua. Irakasten ari denak ematen dio hiztun zaharrari norabide berri bat. Hiztun zaharrak eman behar dio ikasten ari denari eskua. Denok eman behar diogu elkarri euskara. Euskara da ene ama hizkuntza, baina ama hizkuntza zer da? Ama hizkuntza ez da lehenik ikasten den ura. Ez da amaren magalean jaso genuen ura. Ama hizkuntza da enetzat pentsatzeko baliatzen dugun hizkuntza. Gure arrazoiak eta irudiak nola fabrikatzen ditugun, handago gure ama hizkuntza. Eta posible da, bizitzan zehar, euskara ama hizkuntza bilakatzea. Euskaraz pentsatzen ikastea. Bide horretan zatoztenoi miresmen eta goraintzi. Eta norbaitek esaten baldin badizue zuek euskaldun berriak zaretela, edo euskara ez dela zuen ama hizkuntza. Esaiozue, zaharra izatea ez zaiola inori gustatzen. Eta bide batez esaiozue, ama hizkuntza ez dela lehenik ikasten den ura, pentsamentua sortzen duen bakoitzaren hizkuntza baizik. Herri hau ere euskaraz pentsatuko dugu edo ez da izanen. Hautatzen diogun ama hizkuntzaren arabera dago gure herriaren geroa. Erdaraz mintzaraziko gaituztela, badakigu hori. Herri honek pentsatu beharko du zerbait erdarari buruz. Baina herri hau ezin da pentsatu erdaraz. Herri hau euskaraz pentsatuko dugu edo ez da izanen. Herri bat erditu nahi badugu, inor erditzekotan ama hizkuntzak erdituko gaitu. Iparraldean Baionarat etorri da beraz lekukoa 2500 kilometra egin ondoan AEKA iparraldekoari orai hitza lehendakaria eta koordinatzaileak diren Maider Egi eta Jakes Borteiruri eskuzartak. Agur eta ongi etorri euskalakari maiteak. Zuei guztiei eta beste milaka herritarreri esker iritsi gira Baionara, iparraldeko hiri nagusira. AEKaren partez, gure esker beroenak beraz, 10 egunez eta gauez, bidez bide, tipi-tiapa ibili diren, ibili zareten, aur, gizon eta emazte guziei. Txaro beroak denontzat. Ondoainetik onat, esku tipi edo zabalek, esku leun edo latzek, elkarri pasatu diote lekukoa, eta plaza honetaraino, ekarri barnean gordetzen zuen mezua.
Ametsek oraintxe irakurri du eta gogoan ditugu bere hitzak. Hizkuntzak erditzen gaitu, individualki baita kolektiboki ere. Edozoin izanik gure jatorria, gure larru kolorea, gure filosofia edo ideiak. Hizkuntzak erditzen gaitu edozein adinetan. Haurtzaroan batzuentzat, heldu garaietan bestentzat. Hemen zareten Euskaldun berriek ongi badakizue zertaz ari garen. Erditzearen bidaia intimo hori bizi izan baituzue. Erditze horrek dituen zailtasunak ezagutzen dituzue. Baina oroz gainetik, ekartzen dituen zoriona eta plazera jastatik dituzue. Arro izan zaitezte. Zuen erditzea dugu publizitate emankorrena, gero eta jende gehiago Euskarara erakartzeko. Horretarako, eskaini dizue Korrika 18 merezi duzuen omenaldi beroa. Oraindik ere, eskualeriko biztanlegoaren parte handi bat Euskarara erakarri behar dugu. Hauxe, erronka handia. Jendea erakartzeko Euskararen gutizia sortu behar da. Alta, Euskararen egoera gatazka iturri izan da, eta izaten da oraindik ere. Baina dudarik ez izan, Euskara korrikaren bitartez, besteak beste, elkar bizitzarako gakoa bilakatzen hasia da. Eta gatazka iturri diren gaiak konpontzeko garai honetan, zuek denak, hemen bilduak, korrikan ibiliak, Euskara elkar bizitzarako gakoa dela ezin hobekiago jogatzen ari zarete. Eman Euskara elkarri izan dugu mezu eta lelo azken aste hauetan. Bihartigoiti, Euskalakari fin eta sutsuak bihurturik, jarraituko dugu Euskara elkar ulertzeko behar dugula erakusten. Eta Euskara ez dakiena, konbentzituko dugu, hizkuntzen arteko benetako berdintasuna segurtatzeko, ulermen maila ezinbestekoa duela. Entzuteko beharko du Euskara. Eta horrela, dakienari erabiltzeko parada eskainiko dio. Berak ere, eman Euskara elkarri leroa gauzatuz. Ametsek arrazoi du, Euskararik gabe elitzateke Euskal Herririk. Horretan, adostasun zabala bada jendartean. Horretarako da hain handia, eskual lurraldeak gobernatzen dituzten podere publikoen ardura. Euskal hiztunak sortzeko baldintzak jartzea eta indartzea tokatzen zaie. Kuadro legalak, baliabide ekonomikoak eta borontate politiko irmoa. Eta bereziki, helduen irakaskuntza sustatu, lagundu eta antolatu. Korrika 18 amaitu da. 19garrena gogoan dugu jada. Baina gaurko nahikoa. Orai, festaren ordua da. Orain, adiskideen arteko beroa. Bestaz gozatzeko, lanean hariko diren aekako ikasle, erakasle eta laguntzaile guziei gure esker beroenak. Pasa egunon bat, Euskara elkarri emanez. Gora Korrika! Gora Eka! Gora Euskara! Gibelka ematen dugu.
zuk esan zenidan hasiera ekitaldian, Baionan beste bietan eguraldi txarra egin behar zela eta ona tokatu behar zela, ezin amaiera borobilagoa, ezta? Ezin borobilagoa, benetan kriston eguraldi polita atara da gaurkoan, eta jo, ez dago dudarik Baionak merezi zuela holako egon bat, hemen daukate eta gaur, bueno, pues, gozatuko dugu horrekin bebai. Unkituta ikusi zaitugu beste antolatzaile askorekin batera, unkigarria da ez da une hau? Oso unkigarria da, bueno, halako plaza hau bete-bete eta ikustea, zubiak, hainbeste jende egondana Baionan, oso unkigarria da, eta ganera animo handiak ematen ditu jarraitzeko, ezta? Hori da behar duguna eta benetan gaurkoan eske posa baino ezin dugu badierazin. Namets, lehenik eta behin zorionak irakurri diguzun mezu horrengatik pentsatzen dut unkigarria izan dela, ezta? Bai, unkigarria da batez ere jendearen erantzuna jasotzea, ez zuan irakurketan pixka konzentratuta egoten zara, baina gero jendeak ezagit zorionak edo zerbait polita esaten dizu eta horixe da unkigarria. Pentsatzen dut, esan zizutenean idazteko ardura handia ere bai sentituko zenukela, ezta? Begira, esan zidaten eta bazutela beldurra ia zer erantzun nuen edo beldurra edo, bueno, baiezkoa jaso arte beti, pentsatu nuen, nola beldurra galdetzen duena beti izaten du, baina nola da posible korrikako mezu bati eta bukaerako aukera hori eskaintzeari nola indiezaio gehuko ezagit, nik bezala euskaldun bezala ikusten dudan bezala korrika, ia haiek galdetu zidaten, baina nik favore bat galdetu izan manie bezala izan da, niretzago ohore handi bat eta esan oroitzapen zoragarri bat. Pentsatzen dut gaur ospatu egingo dezutela, baina ja dagoeneko 19. korrikara begira jarriko zerate. Bai, baina gaur disfruta bengo dugu, Gaur benetan disfruta bengo dugu lehenengo, egia da orain hau itzin beharko dela zelan bait, eta ezei da 19. hasiko. Esan duzun bezala, jendearen erantzuna bikaina. Bai, oso plaza polita egon da, eta Baiona hola ikustea niretzat egia esan oso berezia da. Bueno, sinistarazten dizuzuke amesten dituzun gauza batzuk eta behar bada hain gertu ez daudenak, baina gauzagarriak direla eta iris ditezkela eta muestra txiki bat uzten zaio behintzat gure ametsari eta nik uste dut argazki hori norbere gogoan betiko geldituko dela. Korrika amaitu da, baina lan handia dago honen atzean, badaude batzuk egun guztiak korrika jarraitzen egon direnak eta horien artean gure kazetari eta kamarak lehiak eta jarri dugu, argazkiak bidale dituzue eta hementxe ditugu gurekin. Zer moduz gunda? Ondo, nekatute, emozioaz, bai oso ondo, esperientzia polike. Pentsatzen dut, gaur amaiera, zuek denok unkitu gara, baina zuek alare unkituago gongo zinatela, ez da? Bai, oso unkigarria izan da, batez ere mezua irakurri dutenean, Xabier Arzaiuzek mezua irakurri du eta oso polita izan da. Eta nik uste dut guztiak egiten dugun galdera, zenbat lo egin dezute? Oso gutxi. Bai, azkenengo egunetan ibidez lau ordu, baina lujo bat izan da Euskal Herriozuei bueltia emotia eta zautzia jende pilua eta benetan esperientzia oso politxa. Nolabaiteko turismo estiloko bat ingo zenuten, ez da? Asko ezagutzen ez duguna ezagutuko zenuten? Bai, ni gaina bastante txarra naiz geografik eta leku asko zautu ditut eta oso esperientzia politxa. Esan dezute lau ordu egiten zenituztela lo, baina esaterako zuk egun batzuk egon zera eta nun egiten zenuten lo? Ni batu nintzen korrikara zapatu goizean eta orduan atzo bakarrik egin eman lo hauekin, da izan zen nekazal turismo baten, hori hartzunen. Da egin duguz lo, 3 ordu terde. Baina, ondo, gogoekin, zake. Eta pentsatzen dut harreman handiak egingo zenituztela beste lantaldeko beste jendearekin, lagun berriak ere? Nik aurretik ezagutzen dituen, bai furgonetakoak, ingonetan beste bilanki izan ditut, Irati eta Idoia, eta oso ondo. Gero aparte gogoratu Zurinetaz, platoan egon dela egunero, ikaragarrizko programak egin dituela, baita Kamilataz ere, mensajeria arduratu dela, eta ez dakit nortaz gehiago. Eta Iratiretaz. Ikusten dezute agurra Irati, Kamila, Zurine guztientzako, eta azkeneko galdera ingo izuet denek erantzun dezazuten, errepikatuko zenukete esperientzia hau? Duda barik, bai. Denek bai.
zakatute itxura korrika asko egin duzutenik, ez da? Bai, etorri gara Andoainetik, deskantxu barik. 10 egunak? 10 egunak. Nolako izan da, kontaidazu, nolako izan da esperientzia? Horra, baina oso polita. Unkigarria, leku askotan oso unkigarria. Ez du izatez nungo azera? Ni izatez Deustuarra. Bai. Gaur etorri zarete Baionara, ez deskantxatu gabe esan dezu egin zenutela? Deskantxatu gabe, Andoainen hasi, da pinpan etorri hon arte. Eta gaur ze asmo dituzue? Goria parranda nekatuta gaude, ordu asko izan dira korrika etengabe, tipo Forrest Gump, eta gauria apur batean, parranda txiki bat eta deskantxatxera. Ondo pasatzen dezuten, ez dakit animatuko zeran, esaten oiuka eman Euskara Elkarri edo lakoren bat? Bai, eman Euskara Elkarri! Baionan, hoi amets bada, ez du iduri baina Baiona euskalduntzea, gaur seur naiz, Baionako karriketan euskara frantsesa baino gehiago entzuten dela. Hau normalean amets bada, eta lortu dugu. Halare amets hori luzeagoa litzateken ez balitza amaituko hobe? Baina nortarako lantxakonago hain behar da, eta hori egiten dugu denen artean, bada aekak egiten duena helduentzat, guk egiten duguna sehaskarekin, eta denen artean ari gira. Nik esperentzaz bete nago, lehenik bestela, ez ginuke horren beste lan hartuko egunero, baina bestalde uste dut ala ere zerbait lorpen ditugula aintzinarazten al jendeari. Aurretan lehen baino euskara gehiago hitz egiten da iparraldean, eta bereziki Lapurdin eta bereziki Baionan, bada postekoa. Nik uste ezagutu zaitu dela hemen zer korrika amaitu dela ospatzen? Bai, hori da, animatu egin gara lagunak, amaierara, Baionara, eta orain pixkat giroaz gozatzen, eta horrela. Donostiatik ez da? Bai, Donostiatik hori da, atzo Donostin egin genuen buelta, eta gaur Baionara. Egustu zaitu eta hotxa pixkat urratuta daukazula, Bai, lo gutxi eginda. Segidan tokatu dira bai Donosti Baiona, orduan, hori. Atzo topera aprobetxatu, eta gaur ere bai, bihar rango da aukera ja deskantzatzeko. Jakingo zenuken esaten aurrek nola parte hartu duten korrikaren inguruan ez dakit, ekitaldiak eta egin dituzten ikastoletan edo? Ikastola bakotxak hartu du bere kilometroa, egiten ditugu korrika txipiak ere hemen, ernabaita klase denboran antolatzen dira eskolaka eta korrika txipiak, ernabaita karrikan atatzen dira eta seguritate neurtasun guziekin eta baina atatzen dira eta eien korrika txipia ere egiten dute ikastola guzietan eta hori oso importanta da guretako. Nondik etorri zerate? Zirbanetatik. Eta ze asmonekin etorri zerate gaur, ez dakit korrika egin dezuten lehenengo? Korrika egitea eta euskaraz mintzatzea eta gozatzea, egunez gozatzea. Lehen esan dugu eman Euskara Elkarri dela, urtengo leloa eman Euskara Elkarri da. Zuk esan didaztu Euskaraz oso ondo ezakizula, baina, hitz egiten... Bai dakit, baina, Euskaldun berria naiz, horrezagaitik, lotxa, ezta? Eta telebizta honekin askoz gehiago. Euskara pentsatzen dut orduan Euskaltegian edo? Ez, Euskaltegian ez, Euskara ikasi nuen eta berbalagu talde batean sartuta nago, Santurtziko berbalagun batean, taldean eta jende oso jatorra, girona, eta poliki-poliki eskerraldea Euskaldunago bihurtzen. Eguardion? Epa, gaixo, Hemen ikusten zaituztet giro ederrean. Giro ederra, bai. Ez dute oso ederra anuntziatu, ez da gezeati, baina ederra dau. Jende asko hurbildu da, korrika iritsi da Baionara, parte hartu aldezue? Bai, hartu dugu, bai. Hartu dugu, nahiko larri biligea, baina hartu dugu. Korrika asko egin dezute? Asko ez.
asko ez, baina gaina azkeneko ordu, korrika jende asko zeon, eta, oinez, bixi, eta, parte hartu dugu, eta, hori da importantea ez da. Jende asko hurbildu da ona, esan dugu bezala orain hemen kontzertuak entzuten ari zarete, ze asmo dituzu egunean zehar? Ez dakit. Begi esan, programa ikusi dut, baina ez diote kaso hondik egin, Ikusi dute, Kalak Antziola, eta gero badakit Patxi Perez eta konpainia daudela, polka batzuk dantzatzeko, eta euskal dantza batzuk, eta musikoak, eta hola, eta Beraz du gustora, ez da? Bai. Martxelo, gaur Baionan dagoen irudia pozgarria benetan, ez da? Bai, ondo. Politia da gainera ikustea Baionan ere eta Iparralden ere euskara ari dela bizkortzen, indarra hartzen ari dela, ondo. Festa hauek gaina baliute jendea animatzeko, eta ni beti esaten dut olakotan, korrikain behar dugu, baina astelenean euskara ezakitenak euskaltegira. Eta nola telebista euskara ezakiten ikuste duten, baiek euskarazko produktua konsumitu, Amerika telebista ikusi, berria egunkaria eta hitzak egunkariak irakurri, antzerkira joan, zineak ikusi, literatura, diskagintza, bizkortu barrakoago euskarazko konsumoa beraz. Nik uste dut berandu etorri zerala ona, ez da? Hain zuzen ere, hoixe ez galdetzeko eskatu dizuet, hoixe baino ez. Baina orain ja benetan jarrita, ze asmo dituzu gaur korrikan atera altzera? Begira, egin dut korrika 5 metro uste dut. Azken 5 metroetan hartu dut, eta holakoetan ja hainbeste jende egoten da, eta oso hunkigarria esaten da hori bai, baina korrika egiteko aukerarik ez da egoten, eta esan duten nahi eta jarri naizela horre. Alegia ez naizela oso kirolaria. Zein etorri zera, familiako egin etorri zera, senideekin? Etorri gara asteburu pasa Lapurdi ingurura, familia eta lagunak 20 lagun guztira, eta hoxe, azken eguna hemen pasatzeko. Beraz, asteburuari amaiera biribila emango diezue. Hori da. Amaitzeko denei egin dian galdera, egin aldezu korrika? Bai, gu gainera bida. Jetxi kamara. Hau da gure kilometroa zen, Kenzazpi, gure kilometroa zen uste Kenzazpi, kanta bezala. Kanta ez, taldea bezala. Kenzazpi. Eta indugu tokatu zegoen partea, eta gero, oinez etorri gara honeaino, eta ambulantziari deitu behar izan gabe, eta ondo. Neurri, gure gara gazte gineren bezala.